Euriak eragindako lur jauzi batek hasi zuen dena. Atzo gaueko 11:00 aldera, Zaiako Herrera auzoko lagunek gasa lurretik irteten ari zela nabaritu zuten. Lurraren mugimenduek lurrazpiko diteria kaltetu zutelako. Ezen hori estanda esen egon, baina bai apurtu egin zan odia eta horregatik moztu egin bar zan gasa. Eta kontua da Balmaseda herria hori gaz barik geratu dela hau konpondu arte. Ur eta gasaren odiak apurtu dira. Premiazko konponketa bat egin behar dugu berreskuratzeko gasaren suministroa Balmasedarako, eta gero epe laburrean beste lan batzuk egin beharko dira olakoak berriro ez gertatzeko. Lehenengo urrodiak konponduko dituzte. Gasarena konpontzeko korapilatzuagoa izan daiteke. Errepidea zabaldu eta ikusten badute gertu dagoen puntuan izan dela kaltea, gaur bertan konponduta geratuko da. Edonola ere, auditeria osoa begiratuko dute edozein puntutan arazorik izanez gero konpontzeko, eta horrek luze jo dezake.